Ostiral goizean ireki dute eguneko zentru berria Eibarran. Bertan adimen desgaitasuna duten 13 laguni eskainiko zaie zerbitzua. Baliabideak Gipuzkoako Foru Aldundiak finantziatzen du eta Goienetxe Fundazioak kudeatu. Adimen desgaitasuna duten pertsonak garatzea da bere helburua. Inaugurazio ekitaldian Aldundiko eta Udaleko ordezkari politikoekin batera, Gureakiko eta Goienetxe Fundazioko ordezkariak izan dira. Zentro berri bat ikustera etortzen garen bakoitzean badakigu aurrera pausu berri bat ematen ari garela Gipuzkoaren alde, Gipuzkoarron alde. Eta jakina da, gure erronka nagusia Gipuzkoarron bizi kalitatea hobetzea dela. Eta horretarako gizarte zerbitzuen sare publikoa garatu egin behar dugu, berritu egin behar dugu. Eta apustu hori egin dugu, apustu irmoa. Herritarrei zerbitzu gehiago eta hobeak emateko. Eta itxaron zerrendak ahalik eta gehien murrizteko. Horrexegatik, zentro berri hau ikustera ilusioz beteta gatoz. Instalazio modernoak ikusten dituzuenez, kalitatezkoak eta zerbitzura egokitutakoak. Eguneko zentro berri honetara datozen erabiltzaileek hobekuntza nabarmena nabariko dute jasotzen duten zerbitzuan. Azpimarratu nahi dut gainera, oso garrantzizkoa dela administrazio publikoa eta hirugarren sektorearen arteko elkarlana. Goienetxe bezalako irabazi asmorik gabeko entitateekin elkarlan estuan ari dara Gipuzkoaren alde. Urte luzeetan zehar erakutsi dabe esperientzia handia eta soberako gaitasuna daukatela zerbitzuak ematen. Son ya 11 los garagunes que tenemos abiertos en Gipuzkoa. Irún, Rentería, 3 en Donosti, este de Eibar La Tolosa, Ordizia, Azpeitia, Arrasate, Eibar y Legazpia, que constituyen una red de centros urbanos acogedores, funcionales, modernos. Están atendidas este año algo más de 230 personas en la Fundación Goienetxe. Guztien artean, amaraun hori indartzen, berritzen, zabaltzen, eta gainera ez da amaraun soso bat, zertarako dan ez dakigun bat. Amaraun guzti hori, persona hemen gure artean dauzkagun eta ez dauden, hemen ez dauden, persona jakin batzuk izen eta bizena dituzten, eta zailtasun bereziak dituzten persona horien kontu hartzeko eta kargu hartzeko da, ezta? Aquí me apoyan, me ayudaban que yo pueda hacer esas cosas nuevas, como por ejemplo usar ordenador.